Our next pitch. Urrengo pizza daukagu hemen, eta kasu honetan ere bai, biak egongo dira online. Gaetano daukagu Gipstech startupetik, eta Manuel Bazkide korporatiboa den Erjaretik. Gaetano, buongiorno. Morning, Kaixo jak eta egunon guztioi. Badago erronka bat gainditzeke. Eta zein da? GPS motako zerbitzuak ematea barneko eremuetan non zerbitzu tradizionalek funtzionatzen ez duten. Hala, leku horietan jendeak denbora luze pasatzen du. Hala, teknologia hori egokitu behar dugu langileen arazoak gainditzeko. Eta langileek segurtasunez egin behar dute lan, informazio kritikoa izan behar dute eta lekuaren arabera eskuragarri egon behar da. Gerta daiteke aktiboak galtzea eta langileek behar bezain azkar ez ohartzea. Eta atasa errepikakorrak ondo egin behar dira leku egokian eta denbora egokian. Horrek, produktibitatea areagotuko du bulegoko langileengan eta gainera segurtasun arazoak gaindituko ditu. Ikusi dugu horrek baldintza guztiak betetzen dituela eta eraginkorrak direla kostu basuko teknologia bati esker. Hala, gure aplikazioarekin nahikoa da eta aplikazio hori hirugarrenen sistemetan integra daiteke. Hasiera batean, gure teknologia aukeratu zen startup askorentzat, baina orain baliozkotu egin dute oso bezero garrantzitsuek eta oso ingurune konplexuetan lan egiten dugu dagoeneko. Hala, Karnerrek bere babesa eman digu zerbitzuetarako. Hala, balio handia sortu dugu gure bezeroetako batek esaten du asko aurreztu dutela, diru asko aurreztu dutela, eta 125%koak baino gehiagokoak dira baldin eta plataforma sartzearen aurreko egoera aztertzen badugu, eta horrek balioa ematen die datuei, eta orain nire lankideak Manuelek proiektu korporatiboarekin lotutako alderdiak azalduko ditu. Eskerrik asko eta egunon guztioi. Eskerrik asko Gaetanori bere aurkezpenagatik. Hala, gustatuko litzaidake esatea nolakoa den gure elkarlana Gipsterekin. Hala, kasu hau arrakasta kasu bat da eta aurrengo hilabeteetan lan egiten jarraituko dugu. Proiektu batean lan egin dugu eta horretan egoitzek ematen dituzten zerbitzuak hobetu nahi dira. Hala, gauen egin beharreko gauzak hobetu nahi dira. Horrela, zerbitzuak eraginkorragoak izango dira. Hala, ikusi dugu egoera batzuetan zaintzaileek arazoak dituztela. Hala, egoera zailak gainditu behar dituzte, adibidez loaren nahasmendua gainditu behar dituzte, eta kasu horretan Gipstech esku hartzen du. Bere sistemari esker horrelako gauzak identifika daitezke eta aplikazioaren bidez prozesa daitezke eta langilei komunikatu ahal zaizkie gauza horiek ahalik eta lasterren jarduteko. Gaur egun proiektu pilotu bat daukagu egoitza batean eta jakin badakigu hori abiapuntua izango dela konponbide integralagoa lortzeko. Eskerrik asko guztioi eta eskerrik asko baindi hemen egoteko aukera emateagatik. Mila esker, grazie mille Gaetano eta eskerrik asko Miguel. Eskerrik asko bioi.